Orain, lurrean etzanda edo aulkian eserita, erlajaziorako prestatuko zara. Itxi begiak eta jarri eskuak sabelaren gainean. Konturatu arnasarekin sabela eta eskuak mugitzen direla. Arnasa hartzerakoan sabela puztu eta arnasa botatzerakoan sabela hustu. Behin eta berriro gertatzen da mugimendu hori. Orain, ipini eskuak bihotzean. Eta saiatu bihotzaren taupadak sentitzen. Horretarako isil-isilik egon behar duzu. Imaginatu bihotzaren erdian argi bat sortzen dela. Zuk gustukoen duzun kolorekoa izango da. Agian, argiaren berotasuna nabari dezakezu. Oso atsegina da bihotzaren argia. Poliki-poliki, argia zabalduz joango da. Bihotza eguzki bat bihurtu arte. Zure koloreko eguzki bat izango da. Eguzki izpien antzera, gorputzean argi egingo du. Zure gorputza bete, eta gorputzetik atera egingo da zu zeu osorik eguzki bat bazina bezala. Sentitu zure barruan argiaren goxotasuna eta indarra. Imaginatu etxean zaudela zure familikoekin, eta denak argitzen dituzula zure bihotzeko argiarekin. Denak pozik eta lasai daude. Orain imaginatu eskolan zaudela zure irakasle eta lagunekin. Eta beraiek ere argitzen dituzula zure argiarekin. Denak gustura daude, lasai eta konten. Hartu arnasakon bat, eta itzuli arreta zure bihotzaren argira. Gelditu hortxe atsedenean, adimena lasai, argiaren kolorea, goxotasuna eta indarra bizituz. Orain, arnas luze bat egin ezazu, bete aire zure tripa eta birikak. Mugitu zure oinak, eskuak, eta arnas luze bat hartuta, besoak luzatu eta begiak ireki.